Zenbat gaia, abestiak eta oskotasunan lantzeko. Interesatuta zaudete artistak, nirekin geratu eta azalduko dizuet. Nafarroako gobernuak, euskara talarekin batera, hemen material batzuk sortu ditu. Alde batetik, sekuentzia didaktika batzu daude, zuok ikusteko nego duzue, baina batez ere niri gehien interesatzen zaidana, abestiak dira, pilo bat abesti, gai pilo bat ere jorratzen dutenak, adibidez, ni orain lehenengo mailan egonda, nere txikitzuekin abesteko. Begiratu, Urtaroak eta Natura adibidoan jarrita, kantu kolorerena, edo Hiru Klubarena. Gogoratu, YouTube klikatuta edo pantalla osoa, ikusi alduzuela dandanaz. Ez hori bakarrik behitu. Urtaroak, Negua, Udaberria, dandana ondo separatuta dago. Edo animaliak lantzeko hor proposatzen dizudan eta gero poliki-poliki bera joan da. Begiratu zenbat dauden. Nik erabiltzen dudan beste adibide bat ezagutu nahi? Bada, nik orain umeekin zenbakiak eta letrak ikasteko hauesek erabilditzaket. Klasiko bat entzungo dugu. Ezagun egiten zaizue, 1, 2, 3, 4. Horik piko ikusten nola YouTubera doan. Baina ez hori bakarrik. Letrekin ere baten bat gehiago dago. Adibidez, A, arraina, erlea, igela, beste klasiko bat. Arraina, erlea. Ezagun egiten zaizue? No zue jakiteko hor gaiak ondo sakabanatuta pilo bat abesti dituzuela. Eta bigarren hezkuntzarako ere, zeozer eskuragarri duzue. Beno, erabilgarri egingo zaizuelakoan beheko partean, deskribapenean, azalpena eta estekak egongo dira beste bat arte.